Kaixo laguna. Gaurkoan Hello Kittyren antza duen brownie bat egingo du. Horretarako lehenengo arrautz bat botako du. Ondoren azukrea eta ondo nahastuko dugu. Orain vainilla estraktoa botako dugu, saporea hartzeko. Eta ondo nahastuko dugu. Ondoren beste bi arrautz botako ditugu. Eta dena ondo nahastuko dugu. Txokolatea botako diogu brownieren antza izateko. Eta ondo nahastuko dugu. Ondo nahastuta dagoenean, irina botako diogu. Eta berriro ere nahastuko dugu. Masa ondo eginda dagoenean, ontzi batera botako dugu labean sartu ahal izateko. Txokolatea urtuko dugu Hello Kittyren begizta egin ahal izateko, eta horretarako mold batean botako dugu forma hartzeko. Azkenik esne gaina egingo dugu, eta horretarako esnea batidora batean jarriko dugu, errezago egiteko esne gaina. Esne gaina prest dagoenean, badaukagu dena brownia egiteko. Brownia zatitan moztuko dugu, ontzian hobeto sartzeko eta politago geratzeko. Eta orain Hello Kittyren begistak aterako ditugu moldetik. Ontzi bat bilatuko dugu eta bertan brownieren 3 zati sartuko ditugu, gero esne gaina, berriz ere 3 brownie zati, esne gaina, eta azkenik txokolate pixka bat, eta azkenik Hello Kittyren begizta jarriko dugu Hello Kittyren antz gehiago izateko. Hau da guztia gaurkoz, agur!